birikek azken aldian ez didate errasik ematen burua pentsakor ez da bilen Ba, mentxe gara aurrera, bigarren orduaren azken txampaneren murgiltzen eta Juan Ignacio Artxoa dator gurera, ilunak argitzen tarteari sarrera eman bar genion eta pentsatzen ari ginen hemen musika jarrikote diogun Juan Ignaziori, zen oski oso atzera egiten du eta ainatzera eginda. Eta pentsa ba, gaur egongo kantu bati eman diogu aukera, ze dena zalantzan jartzeko iritsi zinen oso izen buregokia da Juan Ignacio Artxoagari buruz aritzeko. Artxoa gator, Juan Ignacio, arratsaldeon ongitor bigarren kafera. Atxaldeon. Egokia, edek bakantoa iretzako. Oso. dena ta dena den talka berriak bederen ta dena den. Eta Juan Ignacio Artxogak testu inguruaren inguruan hitz egin behar dugu, eta uste dut gaiak kokatzeko testu ingurua behar dugula, Juan Ignacio. Hori da. Laguntza pixkat bai, bintzat. Aurrekoan ontologiari buruz hitz egin genuen, eta, saiatu ginen entretenigarri egiten, da gaur ere, testu inguruari buruz saiatuko gara entretenigarri egiten baita ere. Bueno. Konte guztu nondik nora, hemen... Ez dakigu nondik heldu. Oia. Bai, testu ingurua, bakizu ez ardan, testu ingurua da, testua edo abesti bat, edo elkarrizketa bat, edo zer horrelako gauzari, edo zer mezurekin ari garela, esan gabe pasatzen den guztia, esan gabe eta jakintzat ematen den guztia. Hori da testu ingurua, ezta? Askotan testu ingurua izan daiteke testua bera baino garrantzitsuago gauzak ondo ulertzeko. Eta testu inguru izatetik edo testu inguru faltatik etorri leizke gauzak ondo ulertzea da gauzak oso gaizkita, oso okerta, oso traketsu ulertzea, ezta? Bueno, hola, ejemplo batzuk emateagatikan ez dakit oain, atzoko notizia, ezta? Suezko kanala berriro libratu da, ezta? Nire azkeneko egunetako albiste gogokona. Suezko kanala berriro libre. Ez da gizu, gizarteak, ez gureak, gizarteak zein entretenitu eukiritun Suezko kanaleko aferra honek. Bai, egia da. Wow, aplikazioak, jarraipena, sakelekoan jasotzeko minutueroko notiziak. Bai. Twitter kontu bat indute, eta zan, inglesa zan, baina zan, ja mugitu aldute Evergiven barkua, eta minuturo tuitatzezun, ez, pixkat, ez, 2 zentimetro, Eta horrelako batean bai iritsi zen. Eta horrelako batean, listo, mugitu da. Bueno, Suezko kanalaren inguruan testu ingura behar dugu, noski? Horretan, olako titularra egiten duen kazetariak, Suezko kanala berriro libre, horrek ja, asumitzen du, aurreko egunetan egunkari irakurri dugula. Norbaitek ez dakit, komatik 15 urte pasata gero aterako balitz, arek bere testu inguruarekin pentsatuko luke Irakeko gerra, kanala liberatu dutela, ez da, itxita zegoela eta hori niri dutela. Noski, bi esan nahi zeharo diferenteak, beren zer ikusirik ez dutenak, ez da. Hemendikan, hau esatetik, nora iritsi nahi dut. Aurrena beste adibide bat, Brianen bizitza. Brianen bizitza nik ez dakit zuek gazteok zenbat gozatzen duzuen, pentsatzen dut, gu baino askoze gutxiago. Testu inguru askoze flojoago daukazutelako gu baino, ez da. Guk esaldi bakoitzeko parreza igea. Nik eparretxete, Bai, badu trebetasun zinematografiko eta gidoigile bat berezkoa, nik uste... Baina zenbat eta Biblia hobeto ezagutu, zenbat eta kristautasunean plaiago. Goiurikor abantaia du kristau eskola batean ikasi dolako, eta noski horrek ematen du, testu inguru ematen du horrek. Noski, orduan asko ze parke jo ingo du zuen baino. Brianen bizitzarek. Orduan esaten nahi ginena. Mezu bat daukagunean, eta modernoa dalako, oraingoa dalako, gure ingurukoa edo gertukoa dalako, testu inguru, horri dagokion testu inguru guztia ondo ezagutzen dugunean, denok berdin ulertzen dugu, eta modu egokian ulertzen dugu, ez da?
Baina, ze gertatzen da, mezua edo zaharra dalako, edo, zaharra izan, pixka bat zaharra, edo oso zaharra. Ja, testu ingurua kale ikien aste zaigunean, ez da? Bueno, hortze pasatzen da. Eta pixka bat hori da, komentatu nahi nuena, ez da? Bueno, testu ingurua failatzen duenean, esaten duguna, gertatu daiteke ez ondo ulertzea, gerta daiteke interpretazioetan hasi beharra, eta zenbat eta testu inguruko informazio gutxiago izan, interpretazio beharra ordun eta handiagoa da, eta okerren bat, oker larriren bat egiteko arriskua orduan eta handiagoa, ez da. Adibidez, Masmobilek Euskaltelengan egindako oparen inguruan, testu inguru pixkat badugu, bestela zaiagoa da ulertzea, ezta? Horra ere testu ingurua behar dugu, eta azken urtean Euskaltel nola sortu den, eta herri proiektu hori nola gauzatu den jakiteak, ematen digu testu inguru pixka bat, berria bera zertxo bait mingarriago egiteko. Ulertzeko oso erresa da hori dena, Txin, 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 hori testu ingurua. Eltzea da. Bueno, eta torriko geha guain musikazalek pixkat egurtzeko aprobetxatuko. Baina, bueno. Nik entzun diot, hasi aurretik, marmarka, musikazalea, bazula zerbait. Arpa jo. Arpa jo da, arpa instrumentu bat da, eta arpa jotzea da, instrumentu bat jotzea. Hori da testua. Bueno, horren testu inguruan, Euskal Herria menipin, badakigu, arpa jo, esan nahi duela, dala, seriotasun falta adierazteko modu bat, ez? Adarra jotzea edo kitarra jotzea bezala, Zertzala uste zendun enamoratzea. Bertan eseri eta kitarra jotzea, Bueno, horrek eramaten gaitu, gure kasuan, Euskaldunaren kasuan, hain urrun ez dagoen gentilaro horretan, ez da? Gentilaro horretan, askotan aitatu dugun bezala, lan gogorra da, zerbait ogoregarria eta fundamentuzkoa, eta pertsona batek egin behar duna, pertsona duina izateko, ez da? Eta gero, horren aldamenian, lan gogor duin horien aldamenian daude, fundamentu igabeko lanak. Eta besteak beste, musika, gentilaroko zea hortan oso prentsa txarra du musikak. Horregatik musika inguruan sortzen die, adarra jo, kitarra jo, eta arpa jotzea bezalako kontuak, ez da? Bida zalpena. Ez da fundamentuzko gauza. Musikoa ez da fundamentuzko pertsona. Juan Ignazioren gentilen inguruko azalpenetatik ondoriozatu genituen bi gauza garbi, ondoriozatu ditugu. Bata, zergatik Euskal Herrian alper hitza den hainitz itxusietako gorra. Oideko alperra, baina gauza iraingarri goik, ez dago. Eta bestalde, nondi datozen arpa jo eta horrelakoak. Bueno, eta gero horri falta zaiona, hor pixka bat mitologia aldetik eta etnografia aldetik esaten dugu, nola fundamenturik gabeko lanaren adierazgarria dan, musika, mentalidade horretan, baina gero esatezu eta arpa, esatezu kitarra, bale, baina arpa, arpa jo esateko, arpa badanik, asmatu, jakinin behar da horrena. Eta esatezu, hemengo 18. mendeko baserritarrek arpa bazanik, nondik iritsi zitzaien arparen berri, ez? Hoizan, aspaldian buruan nebilen kontua. Eta duela urte batzuk arkitu nuen Santa Mariko Tolosako Andramari Elizan bada orkesta eta koroa, estaduko bakarra, uste dela, orkesta eta koroa daukena, eta ez dakit 500 urteko historia, ez dakit zenbat dauken. Eta horren historiari buruzko liburu bat atera zuten, eta liburu horretan jakin izan nuen, organoak izan baino lehen, organoak die traste batzuk oso garestiak. Oso. Pentsatuko duzu, Eta aipatu duzun Eliza, ia katedral horrek, Santa Mariako horrek, badu, Euskal Herrian den organo onenetako bat, eta... Baina Euskal Herrien beste tokitan ere, toki askotan daude organoak, eta organoa da traste bat oso garestia, oso komplejo bat, diru asko eskatzezuna, eta, gizartea... Eta mantenu koste ikaragarria duena. Aberastasun maila altu bate iritsi zanean, jartzen hasi zianak. Baina organoa egon baino lehen, Elizako kantuak laguntzeko zer zegoen? Arpa. Arpa. Eta hortik handator, arpa jotzea,
euskerara iritsi ahal izana, arpa jotzea dator, elizetan organo aurretik kantuak arpakin laguntze zialako. Arpazak? Hor ikustez. Arpazak. Nik topatu dut hemen Camille eta Kennerly izeneko biki, oso majak, eta arparekin egiten dute Guns N' Rosesen Sweet Child of Mine-en bertsioa edo. Beraz, aspaldiko garaitatik, baina modernoak ere badaude arparekin, pentsa. Aberastasunan neurtzen zuen organoak, baina hainbeste diru etzegoen tokitan, herri txikiagotan, ermitetan eta bestelagotan harmonioare izaten zen. Noiz topatuko zen, no? Hori ere, bai, metxe bertan. Hemendik ez urruti bazan harmonio bat ere. Dena den, honekin segituta. Lanaren kontukin eta beste anekdota bat, ezta? Bigarren mundu gerrako konzentrazio eremutan, hor jodutarrak eta akatu zituzten konzentrazio eremuetan, horietako batean benipin, dokumentaletan eta ikusitan nago, atarian nola jartze zuen esaldi bat, Arbeit macht frei. Da, lanak libre egiten zaitu. Eta ematen zuen, humore beltzata dana, ez da? Egindan ze gauzak pasatzen ziren. Hori lotuko dut pixka bat arpa jotzearekin eta azkenian kultura bereko ezaugarria da, ezta? Azkenian da gentilarotik datorren kontu bat eta da lanaren apologia hori. Judutarrak oso jende pizkorra da, oso pizkorra, oso berritzailea bere historian. Zehar, pentsa bain dela 6.000 urte asmatu zuten Jainko Algustiduna, eta pentsatze etekina atera dioten, bai beraiek eta bai bere imitatzaileek geroztigan, ez da? Jainko Algustiduna kontu honekin, bakar-bakarrik hemen, mezadirutan, zenbat etxe hipotekatu dan, hiltzezan pertsona infernura joan ez edin, hor artxibora joan da protokolotan eta notaritzako protokolotan, etxeak hipotekatu diru ateratzeko mezadirutarako. Hor badago hortan berritzaile izan dira, gero asmatu zuten interes konposatua eta bankagintza eta za guztia. Eta, benetan maixu izan dira, gauza askotan, eta besteak beste, balioa sortzen utxetik eta lanik gabe balioa sortzen. Judutarrak botatzen dituztenean Espainetik, 16. mendean, Europan barreiatzen dira eta iristen dira Alemanira, beste, ez da? Eta han gertatzen da, toki guztietan bezala, hasten diela aberasten. Oso pizkorrak dielako. Oso pizkorrak die eta asmatzen duten modua aberasteko. Baina gaina aberasten die lanik egin gabe. Eta hori alemanek ezin dut ikusi. Oso gentilarokoak dien aleman horiek, beren arrotasuna dela, denetan langilenak diela eta lana beste inor baino beto egiten dutela eta hori dena, ikusten dute beren aldamenean jende bat lanik iteztuna eta bea baino aberatsago bihurtzen nahi dena. Eta hori ezin dute egan ban. Eta orduan, judutarren kontrako sentimentua hortik sortzen, ordu bere jatorria eta sortzen da 16. mendean, ez Hitlerren garaian, ez da? Eta, gero Alemania gerran sartzen denean, badakizue oso, krisi handia daukate, oso pobre daude, diru egin badakizue bileteak kiloka azkenean nola ibiltzen zituzten, inflazio, ez dute ezer ulertzen, gaur pixkat gertatzen zaiguna, ez du ulertzen ze pasatzen den, baina hemen batzuk geota aberatsago eta besteak geota pobreago, ez da? Olako sentipen baten barruan, orduan hasten dira, egin zituzten astakeria egiten judutarren kontatu, eta hor jartzen dieten hori esan nahi du, koño, lan eintzazue behingoz, lan egin gabe aberasten aizeat eta iruzurrakin. Hori izan, horatzen zegoena. Normalean, esplikatzen ez dana, horrek ez dukentzen noski, egin zituzten astakerien kontua, baina, testu ingurua beti da, importantea, gauzak ulertzeko ez da. Orduan, ze pasatzen da, eta noa iritsi nahi azkenean, anekdota hauek pixkat urbilagoakoak ditugun, anekdota hauek kontatuz, ez da, iritsi nahi nun esatea, testu ingurua dela, testua bera baino importantego askotan gauzak ulertzeko, bintzat askoz ere zabalagoa, testua izan daiteke esaldi bat, eta testu ingurua lau entziklopedia betetzeko baina informazio, ez da, inguruan dagoen guztia.
Orduan, zenbat eta atzerago joan gertatzen da testu bat gordetzen dela, baino ari zegokion testu inguruaren elementuak tak erortzen joaten direla. Zenbat eta atzeago joan daukazu testu bat, testu inguruaren zati txikiago batekin. Orduan, holako kontutan gabiltzanok, mitologian eta etnografian eta kontu pixkate aintzinago antiolako kontutan gabiltzanok, egin beharko genuke, denak ez baitute egiten, egin beharko genuke, alegin haundi bat testu inguru hori alden neurrian betetzeko, osatzeko dagoen informazioekin. Eta informazioik atera, konparaketatik, beste herrialdean ikusten dugunetatik, atera arkeologitik, atera etnografitik, atera aldan tokitik, aldan gehiena, zatik zenbat eta gehiago izan, orduan eta interpretazio egokia izateko aukera gehiago izango ditugu eta disparateak esateko orduan eta zailago izango dugu. Ze pasatzen da, testu ingururik gabe mezu bat interpretatzen hasten danak normalean interpretazioetan proiektatzen du bere buruan dauzkan gauzak eta ez testuari benetan zegozkionak, ezta. Aizu, pasa dira, aste batzu Juan Ignacio Artxoagarekin ari garela bigarren kafean ilunak argitzen, eta gaur arte ez dut topatu Gentilen lurralde izeneko kantu hau. Tartalo Musicen kantua da, eta hemen... Zea proposa tarte honetan jartzeko? Genuen ezagutzen hau, entzule mordoa du, Battle for Camelot izeneko kantu batekin 1.600.000 entzunaliti gora dauzka Spotifyen. Camelot Arturoren azan, ez? Arturo Herregaren... Bai, jaun zuria ere badu hemen, eta ez dakit, kuriosoa. Bako deskubrimentuak egitea, bapatian. Baina tira, testu ingura ez dugu hau txiko, eta segi lasai, Juan Ignacio, nik deskubrimentuarekin arrotutan egon. Ez, horrekin, pixka bat euskal mitologiaz hitz egiten dugunean, eta hainbat interpretazio egiten direnean, Mariren inguruan, ez da, esate baterako, zenbat gauza entzuten diran Mariren inguruan. Eta ja, testuak esaten dizu, andre bat, ederra, aberatsa, ja, jainkosa, ez dakize, kultoa, matriarkatua, kontua da, hor gelditzen baldin bazea, testua eta testu inguruari gabe, oso, baina ez zaude testu ingururi gabe, barkatu. Normalean aizara testu zahar bat, ez dagokion testu inguru batera ekartzen. Eta ekartzen duzu zure testu ingurura. Zure testu inguruan gauza bat aspaldikoa dana, mitologikoa dana, haundia, aberatsa eta ederra eta emakumezkoa, jainkosa. Baina hori ez da bere testu ingurua. Orduan, bere testu inguruan sartzen baldin bazea eta ikusten baldin badezu eguraldiarekin dauken lotura, nola mugitzen dan batetik bestera, jendeak nola ikusten duen, zer egiten duen arekin, nola egiten dizkion batzutan konjuroak, bestetan egiten dizkio erromeriak, nola dagoen eguraldiaren inguruko jakite bat atzean, eta bar zenbat eta informazio gehiago bildu, astezara ikusten, kandu artean, agian ez dala jainkosa bat, agian beste zerbait dela, ez da. Ezinbestekoa da testu inguruko informazioak ahalik eta gehien biltzea interpretazio zuzenetara iristeko. Amen. Zuhortani hemen. Hori da. Eta Marirekin aipatzen duzun testu inguruz kanpoko analisia beste egoera batzuekin ere gertatuko zen. Ez dakit Lamiekin edo beste hainbat izaki mitologikoekin, ez? Bai. Batzutan, euskal mitologiak ematen du oso xumea, ez da?
bere deskribapenetan, bere gauzetan, baina hori ere da gure testuingurutik begiratzen dugulako. Ez garelako jartzen kontatzailearen testuinguruan, ez? Esaten dutenian, ez da nor sartu zala laminenko bazuloan eta antzegoela ogitxuria. Vale. Ergi. Oida. Claro, jarri behartzea eta ezagutzen baduzu eta olako gehiago irakurtzen dituzunean eta garai hartako historiako gauzak eta irakurtza dituzunean konturatzen zara ogitxuria la hostia dala. Osea, ez da gu baino kindegia jun eta ogi bat erostea bezala. Ogitxuria da guk esango bagendu, gu hainbeste Walt Disney eta hainbeste zeakin Alibabaren kobazuloko gutzako espaldin badaude urreak eta diamanteak eta esmeraldak eta ez dakize, pues hori ja ez da aberastasuna. Claro, jartzen baldin bazea haien zean da ulertzen baduzu da haien mentalidadean eta haien testu inguruan ogitxuria da gutzako piraten altxorra bezala, ez da urrea diamante egon daiteken aberastasunik handiena, baina hori adierazten dute ogitxuria eta agian urrezko horrazi bat eta ez dago gehiago, haien buruan ez dago gehiago aberastasun handiagorik ez dutelako imaginatu ere egin, ez da. Orduan, horrelako informazioak behar dituzu gauzak bere tokian jartzeko, ez da? Bai. Zalantzarik gabe. Horrekin, gentilen indarra, uste, aurreko batean komentatu genuen, ez da? Zergate gentilak eta harri bat hartuta ez dakit noa bota eta uta bestea eta guk entzuten ditugu eta baina ez da berdin zuk hori entzutea egun osoa hemen eserita mikrofon aurrian pasatzen duzunean edo gerrilek behartzen pasatzen duzunean lan fisikoa ginez lertuta bukatzen duzunean eta eguna jonda eguna etorri. Egunen batean itzen beharko genduke garai bateko baserriko ordutegiak nola ziren, zatiko ire aztuta zion, bakizue baserden ze ordutan jaikitzen jendea oindala 50 urte? Biziko 5. Ez. Iruretan. Hori zan ordutegi normalak, ez da harritzeko 12 bazkaltzen zuten entzutea, ez da? Eta gainea tartean 11 itxez. 12 bazkaldu eta tartean 10 gero jarritako izena da, baina gosari bat egitezan gero, 6 7 egitezan gosari bat. Eta gero, bazkari, goizeko 3 egitzen ziren. Gehiotan jun naiz, 3 lota? Bai. 3 esnatu beharren? Esan egote, imaginatu ere egin, zenbat lan egiten zuten. Bai. Eta zenbat neke. Eta nola nekatzen ziren. Karo, hola bizidan bati kontatzen diozu, ez da gizeinen, behatz batekin hola 1 kiloko harria manejatzen zuen, eta belarrian ripar batekin ze gustu ematen dion, imaginatze hutsak, ez da? Bueno, horrek ikusten du, gentilen mitologia, nondik handatorren eta zergatikan izan dan, hain maikiatu bat eta zergatikan atxiki zaion jendea horri hainbeste, hain luzez, ez da? Tristezia erosoa da zoriona urrun denean. Bargitu dizkigu ilun batzuk Juan Ignacio Artxuagurangak eta irripartxigiarekin badoa, Zer pozigatzen da Juan Ignaziola, botatzizkigunen laupa boste lerro buru titular eta uste gaitiola gu ere, gu zea garaibateko nekazari gentilen indarraren inguru nola gehatze ziren gure berdintxu. Zue fundamentu igabeko musikazale. Bate fundamentu igabeko, eta gaine harpa jotzen ez dakio. Txikira bagenek. Juan Ignacio Artxuaga, mila esker eta aste pare baten bueltan berriro izango zaitu gurekin hemendik. Ilunak argitzen. Izan ondo, jo. Zuria astintzen duga Aizeak amore mandut
Eta guk Iker Laurobaren Gerra eta Bakea kantu honekin azken txampan murgiltzeko orduare badugu, baina oraindik agurtu bartzetuztegu, biharko saioaren inguruan aritu, eta saioa amaitzeko gaurko sarreran konturatuko zineten, baditugula gaur jaio, hil eta diskoak publikatutako artista mordoa, pulamenturik gabeko langile mordoa daukagula gaur saioa amaitzeko eta aukeratu behar dugu tartean baten bat. Zoriona erosoa da tristezia urrun denean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiorik aukeratu du. Bai. Amaia. Oso polita da, Oso polita da, baina... Baina, ja pixka gastatua do, ez? Pixket. Goiuri? Abestia. Samarren 28 urte dauzka, baina main gastatuta. 27! Jack? Rose? I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door. Badakiz ez zenbat urte dituen kantu honek. Ez dakit. Atzo banek izkimin jo. Amaia etzan jaio. Yes, zan jaio, noski Nola ez jarriko nintzen ni? Noski ez ez? Hain un hain zarraiten Titanic pelikula eta... A ver. 1987ko kantu bat eta zari gea. Nik Titanic ikusi Zuk zen itun minus bi. Minus Minus bi, plus lau. lau. Nik Titanic ikusi nun zineman, berriro bota zutenian, ez dakit ze urte hurren bat izango zenian edo. Osa, imaginatu, nik enun... Osa, 10garrena edo 20garrena. Bai, ez, 20garrena ez. 10garrenean gaztetxo zinen, 20garrena izan daiteke. 20garrena naiz izan zen. 2007an. Bai, Ez barkatu, 2017an duela 4 urte. Ez. Igual 15 urte horrenarekin. Bestela 8 urtetxo besterik etzen ditu. Ja, ez, 8 ez. Agurtu behar zaituztegu, baina pentsa, bihar oraindik saioa daukagu, oporraldi txiki bat egin aurretik, bihar Donino horrez izango dugu gurekin, Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi, bi musikari hondiak izango dira gurean, Iñaki Lasaeturak ekarriko du Doinuetatik haratago podcasta, eta berriz ere Maia Beiti izango dugu, teknologiaren kanpotiarraken ziklo horri jarraipena emateko. Bizum eta Twitter izango ditugu aste honetan? Ez dakit, lenguan aplikazio batzuko laskar xamar pasagin itun, eta uste bihar berreskuratuko ditugula, gure twistlarien artean gainera ikarragereko arrakasta dauken gaia da. Agurtu behar dugula, Maiten agurtu dugu dagoeneko, Amaia, zu noiz arte? Egia da. Ez dakit. Datorren aste arte. Aste arte. Gaur 8. Aste arte. Amaia Resendegi, luz mi esker. Ondo pasa, oporreguna bek. Rose, zu bihar arte. Esan jak. Non dago garaiko kotxe hura. Eta
Eta zuei entzuleoi, mila esker hor izateagatik, bihar arratsaldeko lauetatik aurrera mentsi izango gara, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian, gaurko egunez jaio zen Celine Dion, Quebecen, Charlemanen, edo hauskatzen den bezala ze hortan, eta gaurko egunez jaio eta 53 urte bete ditu, 24 urte Titanic pelikulak eta kantu honek, baina nola aldatu zion bizitza Celine Dioni, ez dakit, hain ezaguna izango genukeen kantu honengatik ez balitze. Ezaguna zan ordua. Bai, baina, hainbeste. On the line. Ez argiesko geratzen da oraindik, zerbezatxo batzuk hartzeko. Ba, honegin. Honegin denoi. Keep calm and bigarren kafea.